Arratsalde ondan hori eta ondo etorri. 1927ko apirilaren 26an bonben hotxek hartu eben Gernika. 76 urte pasatu diraz eta gaur bakearen doinuek hartuko dabe jai alai frontoi hau. Segundola eta musika eskola kantolatuta eta Artur Sustatxan gidaritzapean, sekula ikusi bako ikuskizuna dozue aurrean. Gerra eta bakea kontrajarriz, musika eta dantza batzen dauz, bakearen doinuak ikuskizunak. Guztira, 400 partaide izango dira Oltzaganean, 5 urteko txikitxoenetatik hasi eta 80 urte ondo jarrita daukiezan veteranoetar arte. Batzuk musika ipiniko dabe, beste batzuk agotza eta beste batzuk dantza. Eta danek batera ilusioa eta gogoa. Txalo bero bat danantzat. Segundo Olaeta musika eskolako banda, orkestra eta abez batzakaz batera, Andra Mari korala, Ondarruko Unanue Kamara korala, Mungiko Jose Maria Arregi abez batza, Elai Alai dantza taldea eta Ros dantza eskola eukiko doguz. Kontzertuak 2 zati eukiko dauz. Lehenengo zatian, Segunda Olaeta musika eskolako banda, orkestra eta 8tik 11 urte bitartekoen abez batza eukiko dugu. 4 kantu eskainiko dauzku ez. Azteko The Final Countdown. Nok ez dago ezagutzen Europe banda suitzarran lan hau. Gerra sasoia dakar gogora, izan be gerra hotza puri-purian egoanean sortu zan. Jakin badakizue sasoi horretan Estatu Batuek eta Soviet Batasuna leia norgehiagoka leia eukela euren artean eta beldurra egoan ea 3. mundu gerrak estanda egingo ote eban. Kanta honek atzera kontaketa bat planteatzen dau. Ostean, We Are the World edo euskeraz mundua gara. Michael Jacksonek eta Lionel Richik sortu eben kanta hau 1985an. Bake usaina dario, izan be Etiopiako goseteari aurre egiteko dirua batzeko sortu eben kantu hau. Orain dino be sarri entzuten dan kantua da eta urteekaz itxaropenaren ereserki bihurtu da. Eta segidan Pink Floyd Britainiaren bilduma bat, Medley, Shine on You, Crazy Diamond, Money eta Another Brick in the Wall kantuak eskainiko dauzkuez eta horari eta garbi kritika soziala eukiko dugu. Atzera zenbaketa bat euki dugu, itxaropenaren ereserki bat, kritika soziala eta amaitzeko ironia apur bat ekarriko dugu furra-furra kantuagaz. Ikusten dozuen moduan kontzertuak danetarik eukiko dau, euren onena emoteko prest dagoz partaideak eta besterik barik, aurrera musika!
Indartsu hasi dugu kontzertuan bigarren atala, Blues Brothers entzun dugu lehenengo, zapizuria ostean, jakin deizuen holtza ganean egon direnek 5 eta 6 urte baino ez daukiez, meritu itzela daukie eta txalo bero bat eurentzat. Aurrera egingo dugu, nagusien abesbatzan txanda da orain eta bigarren zati honetan 80 pertsona egongo dira holtza ganean. Danetarik eskainiko dauzkue. Hasteko Carmina Burana, musika klasikoko doinu ezagunenetakoa da hau, indartsua, gogorra eta astintzailea. Dudarik barik gerran indarkeria dakar gogora. Eta gerraren ostean bakea jendelen aleluia ezagunagaz. Doinu zerutiaren artean zerutiarena izango da hau seguruenik, lasaitasuna eta harmonia isladatzen dituana. Eta kanpoko bi doinu honen ostean etxeko bat, Salvadorren eriotzean. Jakin badakizue, Urepeleko bertsolari handia hil zanean Xavier Letek idatzi ebazan letra honek, baina ostean Erramun Martikoreinak egin eban bertsioa da gaur egun gehiago ezagutzen dana. Askontzako euskeraz egindan kantu honena dau eta seguru zuetako askori gaur be oioipurdia ipiniko jatzuela kantu honegaz. Eta doinu herrikoiekaz jarraituz guri diren eusko irudiak. Gasteizko musikagile handiak 3 doinu herrikoi batu eta gure arrantzalen bizitza musikara eruan eban. Alan, boga-boga kantuagaz itsasoan gogortasuna erakusten dau. Esaten genduan moduan, guririk 3 doinu batu eta arrantzalean bizitza eruan ban musikara. Boga-boga kantuagaz itsasoan gogortasuna erakusten dau. Ator-ator doinuagaz arrantzalei egiten jaken harrera eta euskal dantzagaz arrantzalen itzuleragaz herrian sortzen den festa. Musikak garrantzi handia dauko kantu honetan, baina dantzak bebai eta horregatik elai-alai taldeko dantzariak eukiko doguz. Eta adi, berbalaguneko kideen abotz indartzuagaz irrintziak bentzungo doguz kantu honetan eta edozein lekutatik gainera. Besterik barik, zuekaz, Segundola eta musika eskolako banda eta orkestra, Gernikako Andra Mari korala, Ondarruko Unanue Kamara korala, Mungiko Jose Maria Arregi abesbatza, Elai-alai dantza taldea eta Ros dantza eskola. Txalo bero bat danantzat. Lumpen,
Eta honen bestez amaiera emongo deutzagu kontzertuari, baina ezer baino lehen, eskerrik beroenak hau posible egindaben Gernika Lumoko udalari, kulturretxeari, kirol patronatuari eta Bizkaiko Foru Aldundiari. Eta eskerrik asko bene-benetan holtza ganean dandana emon da benari. Guztira lauron partaide egon dira holtza ganean eta hilabetetako lana dago kontzertu honen atzean eta horregatik banan-banan dei egingo deutzagu talde danatak ordezkariei. Segundola eta musika eskolako banda, orkestra eta abesbatzak, Andramari korala, Ondarruko Unanue Kamara korala, Mungiko Jose Maria Arregi abesbatza, Ros Dantza Eskola eta Elai Dantza taldea. Txalo bero bat danantzat. Musikagaz hasi dugu kontzertua eta musikagaz amaituko dugu eta horretarako zuen danan laguntza eskatuko dugu. Askatasunari buruz egindan kantu ederrena zuekaz batera kantatu gura dugulako. Mikel Laboan, Txoria Txori. Mila esker bene-benetan etorri zarien dan hori eta bakearen doinueri zuen txaloan hotza ipini dautze zuen eri. Eskerrik asko benetan, hurrengor arte, agur!
Bueno,